Industria diseinuaren nazioarteko egunarekin batera, Mondragon Unibertsitateak diseinu berrikuntza zentroa inauguratu du. El objetivo que persigue es la innovación sostenible, ¿no? Es decir, crear a partir de ahora innovaciones de productos y servicios que tengan un bien social, que sean, desde un punto de vista medioambiental, mejor que los que van a sustituir y además que creen un beneficio económico para las empresas y para la sociedad, no va a poder ser que creen empleo, ¿no? Hemen lantzen diren bi arloak, ez? Batez ere, ba, esperientzien diseinua, no lantzen dan interakzioa, komunikazioa, pertsepzioa, eta beste alde batetik, hemendik lantzen dana da ekoinnovazioa eta sostenibilitatea, ba oso garrantzitsuak dira enpresentzako eta enpresek innovazioa lortzeko, eta beraien produktu eta zerbitzuak ba, balore gehitu hori lortzeko. Diseinu berrikuntza zentroaren jarduera ezagutzeko, laborategietan duten ekipamenduaren erakustaldia egin dute antolatutako bisita gidatuan. Bat da, face reader izena duna, eta horre balio du, ba, pertsona batek estimulo bat erakusten zaionean, ikusteko nola reakzionatzen duen, ze percepzio daukan, ez? Ba, detektatzen ditu erreakzio emozional horiek, eta horiekin ematen dizu ba, erantzun ba, kuantitatibo bat jakiteko, ba, hau ikusi duenean jarri da pozik, hau jarri duenean ez egiten. Eta bestia da, antzeko zerbait, baina egiten duena da, bere intentzioakin nola konportatu den begira da, ekin torren percepzioa, ze percepzioa izan duen ba, produktu horrena. Urrats oso garrantzitsua izan da ikerketa sustatzeko, eta zentru berriak estatuko industria diseinuaren erreferente bihurtzea du helburu. Hoy en día, pues el futuro de la sociedad va a estar basado en la innovación sostenible y el empleo verde y la innovación verde se prevé que en los próximos años pues vaya a crecer mucho. Diseinu berrikuntza zentro honek emoten dotze diseinuari eta urteetan zehar lan egiten egon garin arlo oneri ba impulso handi bat, ezta beste bultzada bat merkatuan ikusteko eta enpresak ikusteko diseinuaren garrantzia.